Berrogeita zazpi urte eta piko. Tapiko. Ba, azaroa izan zen, iriki gendunen, naiz gogoratzen zegunetan, baino azaroa zen bai. Ba, 17 urteko eskorak egin iriki nuen hau, bai. Bezeroak ez dira izan bezero arruntak gehienak. Izan dira bezero batzuk maitein nauena. Kontatu die beren etxeko gora berak, batzuk posez, beste batzuk neharrez. Lehenoko denda zana, bezero, bezeruak. Eta sentitu naiz oso maitatua ba. Eta deitutako jendeak maite zien bere alaba bezala, eta maite die hau indika, burke tortzeien, maizu, ze, ze mauz, hau, eta bestia, eta... Ba, 110 deskuentuakin, 28 balio du, 25 euro, eh? Urtien azkenian jubilatu itena ez da... Dan, oain bera, 28 zen, oain kobratzei zut, 25, eh? Hoxen eramango dut, jendeak maitatu inau, eukidet lehenoko bezeruak, ez oain jendeak erosten du denda honditan, katea honditan, han ez da horrelako gauzikan, ez? Ni beti esaten dut, edo zein dendarik hartuko luke ni dakaten bezero jendea, eh? Porque hemen dikan pasaria danetik, eh? Erriko elementu guzik, danak, bai gaztiak, bai zarrak. Eta izenik ez dut ez emango, porque ziento badia. Bai, zen da? Bai? Bai, a ber, oantxe behituko dut, eh? Bueno, ba, azte ontako nahikoa badakat, eh? Bale, datorren aztian zatoztenian deitu, bale? Bueno, agur, pasagun ona, agur, agur, bai, agur. Itedet, kartuizko kaja itxita jarri, periudikoekin gainetik handa, eta garajian sartu. Garajian. Bai, ilunpian. Zambaran edo... Bai, ilunpian. Ilunpian. Bai. Kuando hasta final? Fin de año, bai. Hasta San Silvestre. Bat... Pues sí, y yo a vosotros, y yo a vosotros, sí. Aquí nos vamos a echar de menos todos. Bueno, ba, gizonezko asko, etortzen mi arduero ostea, eta bide batez, ba, bueno, eta jesu bai xerdi bat. Pare bat juntatzen meia, hemen berriketan gelditzen dira. Eta ez ez urrona bat bilontzat, eta bueno. Gertatzen hemen dauna, jende edadetutakoa, eta gaztiak, eta danak, dakae bata bestiakin oso harreman ona, bai. Eta hor duen, badao bat deitzei ona unibertsitatea honei. Eta ez dut egin, bai, unibertsitatea, nahiko unibertsitate, bai, bai. Hogeita zazpilean, bai, aztelena, aztelena, bai. Idea da, frigua bete garagardoz, ardo botila batzuk, zehose pintxo batzu txistorra o zehose jarriko deu, eta bueno, ba, hola xe, hemen arratzaldian zeitatik amarrak alde arte, ba, disfrutatzea da non artian, ze gutxi jo. Eta gaina hori ni deitzeiet bezeroak, bai, betiko bezeroak izan dianak, bai, bai, bai. Oso harreman ona, oso, oso, oso. Ezin lik esan inork, bueno, bato beste izan da pixka fantasma, baina hori ez da ezer. Hori ez da ezer.
Eskerrik asko, Maneja. Bai, bueno, hala. Bueno, eskerrik asko. Ba.